Aupa Maurizia, dio gure sintoniak, eta nik berriz, aupa, usue. Berri FM-eren beste saio batez, hemen, zurekin, zer moduz? Nirekin besteak beste ez da, edo hori gero kontatuko dugu? Gero, dena ezin da kolpe ez eman. Bueno, zer diozu, ongi? Bai, ongi, baina azaroaren eta arazoaren arteko itz jolas moduko hori entzuna duzuzukan, eh? Bai, ez da. Hori da zure tesia gaur, azaroak, arazoak, bezan. Ez, tesia gehienez ere Twitterren, ez? Horretarako ez da maite dudalako tesia gehiazte Twitterren, ez? Baina, erabiltzaile asko ditut, ere du horretarako, tesiak askotan ikusten ditut Twitterren, eta badut norri imitatu. Bueno, horretziko dut, ez tesia ez. Hobeki. Baina, oiko moduan, harinez loturak egin nahian, gaiak ekartzeko badakizu. Bai, eta dena den, esan duzunarekin ados zaude, azaroak arazoak ekartzen dituela? Bueno, uste dut, bin baino gehiagotan esan dudala ja, ez dut hilabetea gehiagin maite, baina, bueno, eta horregatik, ez dakit, arazoak bai, baina arazoak beti, ez? Ja, bueno, hori esan behar niztun, igual ezkorregi astea da, baina arazoak hilabete guztietan, etortzen zaizkigu bidera, bueno, baina agian hori baino gehiago, usue, zurea bada modu bat justifikatzeko zelotuta gauden egutegiari, ez, agendari. Bai, ze, garaiontan badago beste modurik mundu honetan egoteko, edo bizitzeko, edo existitzeko, ez bada, ez da, agendari loturik, galdera da, ez? Ez dakit. Ba, ez dakit, kostatzen zait horri erantzutea, baina uste dut baietz, aurten behintzat azaroa badaila arazoak ekarri dituen hilabetea, baina pozak ekarri dituena ere bai, poz asko, lan asko, borroka egun asko, intentsitatea ez zaio faltako. Eta dena ezin dugu saio bakarrean bildu, baina horietako kontu batzuk behintzat bai. Beraz, ea, beste bultzatxo bat, ekin aurretik. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Opalea! Berria FM. Beitu, hola bai, hobeki. Bai, bakindu zen esatera eta sanen dut nik. Egia da azaroa oroar dugula betea, hori jakina da, baina betea gotea ez da beti onerako izaten. Kontatuko dugu, Berria FM-en lanean aritzen garenok, badugu alako egutegi konpartitu bat, premiazko gauzak apuntatzeko, abisuak emateko, eta hor bai, markatzen ditugu, idazten ditugu data esanguratsuak. Guk aspaldi dugu markatua azaroren 30ra, entzule sobran dakizu zergatik, baina aparte, urtero dugu apuntatua jakina azaroaren 25ra ere. Alegia, indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko eguna. Beraz, pentsatzekoa zen, aurre ikusia genuen hemen aipatuko genuela indarkeria matxista, saio honetan zehazki, baina ustekabean, bueno, ez dakit ustekabean den, edo berriz ere, esan behar den, bizitzak ez barkatu. Errealitate gordinak hartu digu aurrea, berriz ere izan delako asteotan notizia Euskal Herrian indarkeria matxistaren adierazpide latzenetako bat, indarkeria matxistarekin loturiko hilketa bat, alegia. Bai, eta horregatik, agian egutegia baino gehiago mapa aipatu dezakegu ez, ze esan izan dugu, baina Berriaren webunean aspaldi dago ikusgai mapa bat, 2003-tik Euskal Herrian izan diren hilketa matxisten zenbaketa egiten duena, adieraziz noiz, non eta zer. Eta hor, ba ohartzerako biztaratu da aldaketa bat, bat gehiago dago, azaroaren 7tik geroztik. Bat gehiago, kasu honetan zehazki ez indarkeria matxistak hildituen emakume kopuruan, baizik eta indarkeria matxistak hildituen aur kopuruan. 2003-tik 121 emakume eta 12 aur hildituzte Euskal Herrian, orain gutxi arte 11 aur ziren eta ez 12. Eta mapan markatuta dagoen azken puntutxo hori, hilketa bat adierazten duena, Lizarra inguruan dago kokatua, Nafarroan. Laburpen oso laburtu bat, baina ama batek salatu zuen 7 urteko semea desagertua zela, ez zela eskolara joan astelehenez, poliziak bila hasi eta Urbas aldeko Ubaba inguruan aurkitu zituzten mutikoaren gorpua eta haren aitarena. Bikotea berezia zegoen eta gizonak hartua zuen umea. Autopsiak erakutsi zuen gizonak heldu zuela umea eta amildegi batetik salto eginda hil zirela biak. Indarkeria bikarioaren hipotesiak indarra hartu zuen hasieratik gizonak Andreari kalte egiteko semea hilzuelakoan. Aldi berean triste eta gogorra da hau esatea, eh? Baina egia da neuri behintzat indarkeria matxista aipatzen denean indarkeria bikarioa ez zaidala hain zuzenean etortzen burura. Hau da, lehenago pentsatzen dut inertziaz edo
beste violentzia mota batzuetan, ez? Eta honek, ba bueno, kasu honek besteak beste bai ekarri didala tarte batez behintzat aitzakia edo arrazoia honi buruz pentsatzeko, ez? Eta erakusten du ba indarkeria matxistak zenbat bide dituen, ez? Eta bai, bueno, zenbat izan daitezkeen biktima besteak beste, baina zenbat adierazpide dituen eta bikario horietako bai, bat. Bai, bai, noski. Eta bueno, are gehiago, esanen nuke jende askok oraindik ez dakiela ere zer den indarkeria bikarioa edo nolabait ez dutela lotzen indarkeria matxistarekin. Hau da, erreparatzen diote gauza argi bati agian, kasu honetan litzatekeena aita batek bere semea hilduela eta horrek ja eragiten du buruan halako kolpe bat, bai. Ezin ulertu bat edo ditu nahi duzun bezala. Baina batzuetan ez da hain bote prontoan ikusten, iruditzen zait, zertarako hilduen semea. Eta bueno, gaia hitz egin da, informatuta, hausnartuta, ikasten da indarkeria bikarioak baduela helburu oso argi bat, emakumeari min egitea. Eta hor bai uste dudala oraindik badagoela zero hartarazia edo zer kontzientziatua. Egun horietan, azaroaren zazpiaren ondoko egun horietan, notizia asko irakurri, entzun eta ikusi genituen, izatez, ekarri dut titularren bat propio aipatu nahiko nukeena aldenean, geroxeago igual eginen dugu, baina bainen iduzkela ona ekarri Norma Vázquez psikologaren hitz batzuk, ze elkarrezketa egin zioten Berri Egunkarirako, ez dakit biharamunean edo handik biegunera izan zen, aste horretan bertan, eta oso ideia interesgarriak zekartzan elkarrezketa horrek, adibidez, azpimarratu ditut batzuk, ez? Ba, nola, bueno, erasotzaileak zergatik egiten duena, zertarako aipatu duzu, ez, hane, ba, bueno, badakielako aurrari min egitea dela, bueno, indarkeria gehigarri bat amarentzat, ez da, eta uste titularrean adierazita zegoela gainera esaldi hau, umea hiltzeak bizi osorako sufrimendua eragingo diola emakumeari, ez, eta hori debilatzen dena, ez, bueno, mina alik eta aluzena, ez, eragitea. Eta gero, beste kontu bat, elkarrezketa horretan, maitasuna aipatzen zen, ane, eta ena horritzen, ateratzeak. Ze baten batek esaten zuen, ez, nola da kapaz, persona bat, gizon bat, kasu honetan, bere semea hiltzeko, baldin eta maite baldin badu, ez, semea. Bai. Eta, bueno, arriskutsua ez, bueno, maitasunan violentziarekin nahazten denean, baina Norma Vázquezek esplikatzen zuen, nahizta seme hori edo alaba hori, erasotzailearen seme edo alaba izan, nolabait maitasun hori bigarren plano batera pasatzen zela zuzenean, eta lehen esten zela, gaientzen zela, hobeki esan da, amorrua eta min egin nahia. Eta horrekin, ba, bueltak agaritu nintzen egin esan da, eta bueno, nola den, pues, min egiteko desira bat. Bai. Kostatzen da pentsatzea, ez? Nola norbait izan daiteken horretarako gai, ez? Baina tamalez ala da, eta kasu honetan, asko aipatu da gizonak ez duela dibortzioa onartu eta hortaz muturreko sufrimendua eragin nahiko ziola emakumeari eta kasu honetan ba semearen bitartez egin zuen horretarako gai izan zen. Bai, baina bueno, eta dena jarrita noski indarkeria matxistaren markoan, ez? Bai, bai, bai. Ez persona horretan, bai. Baina bai. Nola, osea, harridura nik ulertzen dut harridura hori, nola kapaz, baina beitu, pues min egin nahia emakumeari min egin nahiak, pues dena hartzen bai, dela. Bai, gailentzen dela, ez? Bai, Norma Vázquezenean esan da elkarrezketa horretan, ba bueno, gomendatuko dut elkarrezketa irakurtzea, ze baziren oso datu edo, bueno, ideia, bueno, interesgarriak irakurtzeko horrelako baten ondotik, batez ere. Bai, gero beste elkarrezketa bat aipatuko dut nik, ze garrantzitsua iruditzen zaidan beste kontu bat da Teresa ez ekintzaile feministak Berriako elkarrezketa batean aipatzen zuena, bueno, kontu bat baino gehiago noski, baina adibidez zioen ardurak eskatu behar direla, izugarria delako seme-alabak bere ardurapean hartzeko gai ez den gizon bati haien zaintza ematea, ez? Ze kasu honetan ba omen ziren zantzu batzuk, alarma batzuk, eta berak nabarmentzen zuen erantzukizuna jakina ez dela emazte ohiarena, baizik eta egoera hau baimendu eta normaltzat jo duen administrazioarena, ez? Lizarrako mugimendu feministak ere aldarkaztu zuen hori eta Teresa ezek berresten zuen. Beraz, bueno, garrantzitsua irutzen zait. Bai, ez garrantzitsua da, ze bestela seguro erantzukizunan nora bideratuko zen, ba esango nintzuk eta segurazki emakume horri, bueno, ez dakite, baina eninduke harrituko leporatu izanak. Ez gauza leporatu izanak, edo ardura eskatu izanak, eta inondik ere. Bai. Ez da horrela.
Bai, eta gero bestetik horrekin lotuta ere, Teresa dezekzioen ezinbestekoa dela orain baliabide publikoak ere jartzea, administrazioak orain ardura duela biktimari doluminak emateaz gain, ba, beharrezko dituen baliabide guztiak bai, ematea. Doluminak ez dira aski. Bai, hori da. Alere usue, bueno, kontu hauetaz gain, lehen uste dut aipatu duzula titular bat edo beste ekarria zenuela, edo aipatu nahi zenuela, erreparutu diot komentario horri eta uste dut badakidala zen den titular hori. Bai, ze alako kasuek, bueno, bisteratzen dizkigute beste gauza batzuk, ez da, eta bueno, ekarren egin titular bat, titular zehatz bat, Euskal Herriko erabide batena, da titular hau, Nafarroakoa, zehatzago, eta bueno, esan behar nuen titularrako onela zioela, onela zehazki ez, erdara zidatzi ezagoelako, eta euskaratu dut, ez dakit, iguala la moduz, baina horrelako zerbait zen, osake, pentsa imaginatzeko aski bazaigu. Kasu honen inguruko titularrak onela zioen. Tragedia Orbasan. Familia maitatu bat, tragediaren ondorioz hautsirik. Zioen, gero, izena bizenak, Igeltxeroa, eta bere Andrea, ilea epaintzailea Lizarran, 2008 batean bereizi ziren bi hamarkadako harreman baten ondotik. Zeinean, semea izan baitzuten. Aitak ez zuen sekula austura gainditu. Uste duzuk aipatu duzula, ez da, dibortzioarena. Eta, bueno, eske titular honek dena du gaizki. Bai. Nondik hasi, ez? Bai, nondik hasi, baina bueno, nondik hasi lagundu zigun baten batek, ze Samara Beltek aipatzen zuen Twitterren adibidez, bueno, plena egiten zuela titular honek, ez? Batetik, gizonaren izena bizenak jarri, baina gero bere Andrea, da bestea. Testu ingurua zein den, ba, tragedia bat. Nei. Ez da? Inondik ere ez violentzia tragedia bat. Eta arazoa zein da, titular honek iradokitzen duenez, ba, gizonaren ezintasuna abandonua gainditzeko. Indarkeria matxistaren izpirik ez dago, hemen titular honetan. Izugarria da, eta bueno, titular hori okrez banaiz dezente zabaldu zen eta salatu zen, bai. Baina okorrena da ez dela ez oiko zerbait, ez? Alako titularrak irakurtzera ohituta gaude, sentsazionalismoz beteak, ez zera portatzen ez duten detaileak ematen dituztenak eta egiturazko arazo edo arrazoiei begiratzen ez dietenak. Beraz, oraingoan hau izan da, baina beste edozein agerkaritan agertzitekeen, edo askotan behintzat bai. Bilatu izanen bagenu, nik ez dut egin bilaketa sakoneke, hau egia esan da, hola, espero gabe iritsitzai da, sare sozialetan, bai, bolo-bolo zabaldu zelako, bilaketa egin izan bagenu, hona ekartzen alko genituzke, haimat eta haimat, seguro bai. Honekin lotuta, Maider Galardi kazetariak Twitterren esan zuen, titular horren bueltan, kazetaritza feministako ikastaroren batean alako adibideak jarri izan dituela eta ez ziotela sinesten, ez? Ze, bueno, sineste zina irudi dezake kontuak, baina, bueno, zoritxarrez holaxe gaude. Holaxe gaude, holaxe daramagu ez da denbora, eta bueno, espero ez duzatzea denbora, baina, bueno, holako kasuek, ba, ezkorrizatera ere behartzen daute, ez, kasu batzuetan. Badago lan egiteko eta eginen dugu, baina bai, hola gaude, gaur-gaurkoz. Eta ondorio bat dugu, honen bueltan hori bai betikoa, zoritxarrez, urtero, hilabetero, astero, berresten zaigu, azaroren 25ean kaleratera beharra, ez da? Premia hori, zen eurritakoa den kaleratera beharra, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egunean, arrazoiak ez ezkigu falta, eta hemen, aipatuko dugu, podcastaren, bueno, lekuko hartu genionean, justu Maider Galardiri, anek eta biok, bueno, hasi ginen ariketa bat egiten, ez da, 15ero biltzen gara podcasta egiteko, eta titularrak biltzen ditugu, nolabait feminismoarekin batera edo bestera lotu daitezkeen albisteak biltzen ditugu, eta erabaki behar izan genuen, ez genituela aldiro ekarriko indarkeria matxistarekin loturiko albiste guztiak. Ze ala egin izan bagenu, edo ala ginen bagenu, izanen genuke beti monografikoa indarkeria matxistari buruzkoa. Bai, zuk esan duzu, urtero, hilabetero, astero, berresten zaizkigula arrazoia kazaran 25ean kalera ateratzeko, ba hori adibide bat. Adibide bat, eta hori. Esan dakoa ez ditugu ekartzen garrantzirik ez dutelako, baina bestela, benetan, sinitsi guzue, beteaz legokela eta ezingo genukela beste deusi buruz hitz egin. Eta larritasunaren, arazoren larritasunaren erakusle, zenbaki batzuk bai ekarri ditugula ona, gaur bai, eta bueno, beste gehiagotan eginen dugu, baina gaur bereziki, ze azaroren 25aren arira, Nafarroko gobernuak indarkeria matxistari buruzko datu batzuk eman ditu, eta besteak beste nabarmendu du berriki, gorazko joera nabari dela salaketako buruari dagokionez behintzat. Iaz,
1929 salaketa izan ziren, hau da, 2022an horiek, eta 2021an baino 280 gehiago dira. Aurten, 2023an, urtarriletik eta irailera bitarte, 1569 salaketa jaso dituzte. Horietatik 276 sexu bortizkeriarekin lotuta daude, eta ia 300 emakume gazteek jarri dituzte. 30 urtez azpikoek aurkeztu dituzte salaketa horien 173. Berriz, Arabari, Bizkaiari eta Gipuzkoari dagokionez, emakundek ez du argitaraturik 2022ko datu osorik, baina beste hau badugu, arestian aipatu berri dugun Nafarroakoa apur bat osatzeko balioko diguna. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, urtarriletik irailera, indarkeria matxistarekin loturiko 4.879 delitu jaso ditu ertzaintzak. Horrek esan nahi du, 2022ko denbora tarte berarekin alderatuta, 106,2 igo dela kasu hauen kopurua aurten. Ba, hau dena salatzeko, urtero bezala mugimendu feministak mobilizazioetara deitu du larun baterako, azaroaren 25erako, Euskal Herriko hiri eta herrietan. Deialdi nagusiak honakoak izanen dira. Donostian, Bulebarretik abiatuko da manifestazioa, eguerdiko 12etan, Gasteizen, San Antonetik, 12:30etan, Iruñean, Gazteruko plazatik, arratsaldeko 6etan, eta Bilbon berriz, Jesusen bihotza plazatik, ordu berean. Horiek nagusiak beraz, baina noski gainerako herri eta hirietan ere aterako dira kalera, eta leloa ere aipatuko dugu. Hauxe da, indarkeriarik gabeko bizitzak, bizirik, libre eta antolatuta. Ba, esan dakoa, aurten ere tamalez arrazoiak ez zaizkigu faltako, azaroaren 25ean kalera ateratzeko, beraz, izan bedi salaketarako eta borrokarako eguna, eta bide batez, ordutik 5 egunera dugun beste itzordu baterako indarrak hartzeko eguna ere bai. Ateioka izanen baitugu, entzule, aski ongi dakizu, azaroaren 30ra, greba feminista orokorra. Berria FM. Berriako podcast feminista. Lopelea! Berria FM. Bani atzerako kontaketek normalean urduritzen daute, nahikotxo gainera, eta hori ala izanik ere, bada Twitter kontu bat egunero ari zaidana atzera kontaketa egiten, denon bizitzak erdigunean, koordinakundaren Twitter kontuaz, ari naiz? Imaginatzen nuen. Bai. Eta ez dut esanen gaur orain zenbat egun falta diren markatzen didan, ze entzule zuretzat ez dakit zenbat gelituko diren, ez dakidarako noiz ari zaren aditzen. Baina gutxi. Gutxi, bueno, edo igual ari da grebaren ondotik entzuten, eta ja, bueno, grebaren ondoko garaia hasia du, ez da, bueno, hori ez importanteena. Baina bai, igual betxatu beharko dugu, denbora neurtuko dugula, grebaren aurrekoa eta ondokoa. Ez? Ba, ongi legoke, historia horrela banatzea, eh? Grebaren aurreko eta ondoko, aldiak. Ez? Bai, horrek esaneko lukelako greba historikoa dela, ez? Bai, besteak, izanen da. Bueno, ate joka dugu egun historikoa, datorren azaroaren 30ean, ostegunarekin, Ego Euskal Herriko jendarte osoa deitua dago grebara, gelditzera, lanik eginez eta kaleak hartzera, lehenbiziko greba feminista orokorrean. Ego Euskal Herrian diogu, Ipar Euskal Herrian jakina denez ez dutelako grebarik eginen, izan ere bertako mugimendu feministako kideek esplikatu dutenez, prozesuak ezberdinak izaten ari dira. Ipar Euskal Herrian zaintzaren inguruko gogoetan beste puntu batean daude eta hortaz beste modu batean lantzen ari dira gaia eta grebara ez deitzea erabaki dute. Hala eta guztiz ere, babesa azaldu diote hegoaldeko deialdiari eta alden neurrian hegoaldeko mobilizazioetan parte hartzeko deia ere egin dute Donostiakoetara, adibidez. Baina hegoaldean bai, mugimendu feministak aspaldi abiatu zuen zaintzaren gaineko gogo eta behin eta berriz ari gara oroitarazten, grebaren aldarrikapena zein den, behin eta berriz, baina bide batez, inor nekatzen hasia bada, lasai ze beste askotan ere esanen dugu, beraz ez du merezi, kexatzea. Baina zaintzarako eskubide unibertsala aldarrikatuko da azararen 30ean, ongi dakigu, eta erakundeak interpelatuko dira horretarako, haien ardura baita besteak beste edo batez ere, hobeki esan da, eskubideak bermatzea eta horretarako bitartekoak jartzea. Hori da. Gaur, honi buruz hitz egiteko bi gonbidatu ekarri ditugu Berria FM-era, banan-banan emanen diogu ongi etorria, batetik, Ekinia Petriati, Denon Bizitzak erdigunean koordinakundeko kidea dugu gurekin, hemen ondo-ondoan, haupa Ekine, zumaduz. Haupa, kaixo, bai, ongi, ba, pozik, hemen zuekin egoteagatik. Pozik eta lanpetuta, pentsatzen dut, ze
greba feminista antolatzeko Nafarroako lantaldean buru belarri aritzara besteak beste ezakina. Bai, hori da. Bueno, Nafarroa koordinatzen saiatzen, Iruñerria baita ere, eta bueno, buru belarri azken aste hauetan, baino bueno, ba, hilabeteetako prozesu luzea izan da, eta bai, horretan gabiltza. Bere alaituko dugu, nolako izan den prozesu hori, eta zertarako, ez da prozesu hori guztia. Baina, bestetik hemen, ekineren ondo-ondoan dugu Erkuden Txokarro, gurekin bera ere, hementxe, hau Erkuden. Kaixo, arratsaldeon. Hainbat datu ditugu Erkuden zu aurkezteko. Hasiko gara. Zaintzailea zara. Bai. Zaintzaren premia ere baduzu, gero sartuko gara horretan. Eta besteak beste, gainera, desgaitasun fisiko bat baduzu Erkuden. Hala da, bai. Eller Danlos izeneko gaixotasun arraroa da hori. Mm-hmm. Eta Erkuden, eskatuko dizut horregatik akaso zer horrek egiteko horren gaineko esplikazioa azaltzeko nolakoa den gaixotasuna eta batez ere zer eragiten dizun zuri gaitz horrek. Bai, a ber, berez, lehen, esan barduan lehenengo gauza da, berez gaixotasun arraroa deitzen diote, baino niri gehiago gustatzen zait, nire gaixotasuna ez da bat ere arraroa. Oso simplea da eta funtzionatzeko oso forma simplea dauka, ez? Nik dudan gaixotasuna da kolagenoaren gaixotasun bat, hau da. Nire kolagenoak akats bat daukoa eta gorputz osoak dauka kolagenoa. Beraz, nolabait kolagenoaren papera da, nolabait gorputzaren pegamentoa edo izatea, eta argun artikulazio guztiak ateratzen zaizkit, ikusgarriana da gurpildu nolkea erabili behar dudana, baino larriena, gorputz barruan dago, barruko organoetan eta. Orduan, horretan datza, kontu handiz eduki behar dut, segun ze mugimendu egiten ditudan, segun, orduan nolabait, ibili naiteke, baino ibiltzen naizenean artikulazioak atera egiten zaizkit. Berez, ez da paralisi bat, ez? Askok, jende askok pentsatzen du, gorpildunan aurkean ikusten dituen jendea, ezin da mugitu, ez, nirea justu kontrakoa da. Gehiegizko mugikortasuna daukat, eta nolabait, gurpildun aulkiarekin eutxi egin behar diate. Ba, behitu Erkuden, ez dugu saiestuko esplikazio bat ematea, eta entzule, akaso igual, ari zarelako sumatzen, bueno, soinua pixka diferentea dela, beste saio batzuen aldean, eta esanen dugu, hain zuzen ere ipatu duzun horrengatik, aulki gurpildunan ibili behar duzulako, ez da? Lokalizazioa aldatu behar izan dugu, eta ezkara Berria FM grabatzen ari, normalean Berria FM grabatzen dugun espazio berean. Eta senguratsua iruditu zaigu eta aipatu beharreko hemen, ez da? Bai, berez gure realitatea da, osea, nik bete esaten dut guk beste liga batean jokatzen dugula, ez? Eta hain eguneroko gauzetan, pues, alako gauza gertatzen zaizkigu, ez? Non baitera hitz egitera joan, eta ezin sartu, edo ogibila... joan, ezin sartu, edo euripean dendaria atera eta gu euripean atenditu behar, edo alako, baino, egunerokotasuna da. Horregatik esaten dut beste liga batean jokatzen dugula. Eta irisgarria zen espazio batera etorri behar izan dugu. Hala da, bai. Ba, estudio improvisatu honetara, ongi etorriak, Ekine eta Erkuden, ez dugu askotan aukera izaten aurrez aurreko solasaldiak egiteko, beraz, ba, plazera da, zuek agurtzea. Ekine, zuri zundutako galdera batekin ekinen diogu solasaldiari, Euskal Herriko feminista guztien egutegian baitago egun bat borobildua aspaldi, zehazki martxoaren 8-tik, orduan iragarri baitzen azararen 30-ean greba feminista orokorra eginen zela, eta orduko hartan bazirudien urrun zegoela eguna, ez da, baina hortxe dago. Ekine, nolakoak aibatu duzu, pixka bat aurreratu duzu, ez da, baina azken aste hauek nolakoak ari dira izaten. Benetan. Bai, bueno, ba, herrietan orain dela hilabete batzuk hasi zirela asanblada ez mistoak, eta nik uste horrek eman diola beste gorpuzkera batez prozesuari.
martxoa 8tik, bueno, eta urteetatik mugimendu feministak zaintzaren aldarrikapena jarri du mai gainean, ez, baina bueno, ba oraingo honetan salto bat egin izan nahi dugu eta azken aste hauetan, ba bueno, gizonak sartu dira jokoan eta aldarrikapen hauetan, beraz, ba nik uste honek ere bestelako gorpuzkera eman diola prozesuari eta jakin izan dugula ba azken aste hauetan ba gaia kaletara eramaten eta ba hor gabiltza. Ba gaude lan askorekin, herri eta auzoek lan asko egiten ari dira gaia kaletara ateratzeko, lortu dugu mugimendu feministak lortu du gaia kaleetan jartzea, ez? Eta bai fabriketan sindikatuen partetik, baita mugimendu feministaren partetik kaleetan, okindegietan, edozein lekutan, zaintzaren inguruan hitz egitea, eta bueno, naiz eta oso lanpeturik gabiltzan, ba, aldi berean oso emozionatuta, ez? Eta oso pozik, badelako prozesu oso polita, prozesu oso polita izaten ari delako, ez, eta ikusten ari garelako badaudela bagoa zela aurrera pauso hoiek ematen, ez, eta lehenengo harri hoiek botatzen prozesu hau abiarazteko. Urratsak aipatu dituzu, ez, ari zaretela ematen, baina hilabeteak dira aipatu duzu bezala, ez, eta urteak ere bai urrats hoiek egiten hasi zirela, ez, hasitzela pandemia garaian. Zaintza krisiari begirada feministatik heltzeko, denon bizitzak erdigunean koordinakundea sortu zuten, mugimendu feministako hainbat kidek, eta osunarketa prozesu bat abiatu zuten zaintzak antolatzeko beste modu baten beharra plazaratzeko, besteak beste. Ordutik, gaia landuz joan da, eman dira pausoak, eta horietako nagusia agian hause, greba feminista orokorra, ez da hori litzateke laburpen oso laburpen bat. Mm-hmm. Mugarri garrantzitsua izan arren, grebarena, prozesu nagusiago baten pausu bat bezala ulertu behar dugu ekin ere. Bai, hori da. Bueno, greba eguna prozesuan edo borroka honetan bada inflexio puntu bat, ez da prozesua azaroaren 30ean amaitzen, hortik aurrera badaude hainbat aurrera pauso, badituzte erakundeek interpelatzen ditugun instituzioek badute lan handia eta hori exigitzen diegu, eta beste alde batetik, ba bueno, herrietan naiz eta gaia kaleetan pilpilean azaroaren 30ra arte egon, ba hortik aurrera ere jakin beharko dugu asmatzen nola mantendu, ez? Eta nola jarraitu ba zaintzaren inguruan hitz egiten, badago hor herri akordio bat, ez? Maila nazionalean eginikoa, orain auzo eta herrien papera bada herri akordio hori lurreratzea, ez? Eta tokian toki asmatzea aldarrikapen propioak eta lurreratuak borroka honi jarraipena emateko, ez? Prozesu honetan ekina iruditu izan zego hau, ez? Nahikotxotan, gauza asko esplikatu egin behar izan direla, ez da? Besteak beste, adibidez, Euskal Herrian egin den lehenbiziko greba orokorra delako, ez da? Orokorra, horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta bestetik, helburuen gaineko gauzak ere esplikatu behar izan direla, ez da? Eta prozesu honetan, koordinakunde feministak zaintzarako eskubide kolektiboa posible ginen duen sistema publiko komunitario bat jarri du helburu gisa, ezta? Zaintza sistema publiko komunitarioa. Baina zer da hori? Bai, bueno, esan duzun bezala, guk zaintza sistema kolektiboaren aldekoa apustua egin nahi dugu. Zer esan nahi du horrek? Ba, mundu guztiak bizi osoan zehar zainduak izateko eskubidea, baina baita ere zaintzeko betea beharra dugula, ez? Modu horretan euskal zaintza sistema publiko komunitarioa kokatzen dugu, alde batetik zaintza lanen egungo antolamendu soziala eraldatu nahi dugulako, eta horrek dakar bi planotan pentsatzea, lehenengoa premiei erantzutea, ez? Prekarioen eta kolapsatuta daudenen egoerei erantzutea,
eta bestetik bigarrena epe luzera begiratzea eta bizitzak erdigunean jarriko duen sistema sozial bat imaginatzea. Gaur egungo sistema kapitalista, racista eta heteropatriarkala gaindituko dituena. Bestetik, publikoari eta komunitarioari dagokionean, ba, publikoaz ari garenean, ari gara zaintzak ez merkantilizatzearen inguruan, ez? Ba, negoziorik ez egitea zaintzekin. Komunitarioari dagokionean, ba, ari gara herriak eta auzoak berrantolatzeaz, ez? Bai denboraren aldetik, bai deszentralizazioaren aldetik, espazioen aldetik ere, ez? Komunitateaz ari garenean, bizitza komunaren logikan eraikitzearen aldeko apostua egiteaz ari gara. Zaintza eskubide eta erantzunkizun kolektibo gisa ulertuz. Baina horrek ez du esan nahi komunitateak egin behar duenik administrazioek estali gabe uzten duten hori, ez? Hau da, publikoaren eta komunitarioaren arteko harremana ez da dikotomikoa baizik eta eraikuntzan dagoen zerbait, ez? Eta, bueno, ba, komunitarioa badakigu, badela egunerokotasunarekin, afektibitatearekin eta bizikidertzarekin lotutako jarrerak, ez? Eta administrazioak ez du hori egingo. Ordan ba, funtsezko edo oinarrizko zaintzak ez dituzte zerbitzu batzuk emango, ez? Bizitza komunean eraikitzea da kontua. Orduan hori nola egin? Ba, sentsibilizazio feminista handiarekin eta horregatik ez dugu soilik administrazioa interpelatzen, jendartea interpelatzen dugu, gizonak interpelatzen ditugu, ez? Zaintzari buruz hitz egiten ari gara, bai orain hemen, bai prozesuan oro har, ezta? Emakumeengan dago zaintza lanaren ardura, maila oso handi batean, bai soldatapeko lan esparruan, bai soldatarik gabekoan, baina emakume guztien egoera noski ez da berdina eta zalpalkuntza ardatzak gehitu ala, haien egunerokoa are okerragoa eta prekariagoa bihurtzen da. Are gehiago, askorentzat ez zaintzea privilegio bat dela ere esan genezake, ezta? Beraz, hori apurtzea ere bilatzen du greba honek? Bai, hori da. Ulertzen dugu ez zaintzea privilegio bat dela, zergatik gehiengoaren bizitzak sostengatzeko gutxi batzuek zaintza lan gehienak egiten dituztelako, ez? Horrekin ez dugu esan nahi, ez dugunik zaindu nahi. Bizi, baizik eta zaintzak ba, modu orekatu batean eman behar direla, ez? Momentu honetan ez zaintzaren privilegioa bada gizonena, baino geroz eta gehiago bada emakume zuri klase ertain altukoena, ez? Eta, bueno, ba, ikusi besterik ez dago nola ematen den hori. Osea, nork erosten aldituen zaintza zerbitzuak, nork zaintzen dituen gure aitonamonak adibidez, beraz, dudarik gabe, horrekin apurtzen saiatuko gara greba honekin, eta espero lortzea ere zaintza lanen errekonozimendu eta ikusgarritasun eskasarekin apurtzea, ez? Eta aldi berean, ba, lan hauek balioan jartzea bilatzen dugu ere. Zapalkuntzen gurutzak eta aipatzen ari garela, horri dagokionez, feminismoaren irakaspen oso garrantzitsu bat da hain zuzen intersekzionalitatearen garrantzia, eta horretaz Erkuden zuk asko dakizu. Zer horrek aitortu izan duzu, bizapalkuntza pairatzen dituzula aldi berean, besteak beste, gehien kapazitismoa eta ondoren matxismoa. Hala da bai, nik beti, lehen esan dudan bezala ez, beti esaten dut nolabait beste liga batean jokatzen dugula. Hau da, sistema honek, kapitalismoaren ongi antolatuta da gainera, egiten duen kapitalismoak egiten duen lehenengo bereizketa da pertsonengan zeintzuk diren baliogarri bere etekinendako eta zeintzuk ez diren baliogarriak. Baliogarriak direnak, ordaude gizonezkoak, emakumezkoak, arrazak, ez dakiz zer, baliogarri ez garenak
ez du esan nahi baliogarri, ber sistema horretarako ez gara baliogarriak esan nahi dut. Haien eteginak ezin dugulanik egin kapitalismoak berak etekin gehien ateratzeko behar duen abiaduran, neurrian, ordubotegiekin, eta nik horregatik esaten dut ez, gehien jasotzen, osea, jasaten duan opresioa da kapazitismoarena. Ze kapazitismoan gainera nik uste gaur egun dela dagoen opresiorik ahondiena, ze nik uste ere gainontzeko opresio batzuk matxismoak, bai, arrazismoak, kapazitismoan gainera oinarrituta daudela. Zergatik esaten dut hau, nolabait kapazitismoak esaten duena da, gorputz normatibo batetik ateratzen den guztia, ez da gai, ez da gorputz normal bat, edo pertsona, edo eskubideak euki behar dituen zerbait. Hortik hasita, emakume izateagatik, ja normaltasun horretatik ja baztertzen gara. Segun ze gure azalak ze kolore duen, ja normaltasun hor, eta horrekin lotuta, lehen esaten genuen zaintzen inguruan ez, nola dagoen gaur egun zaintza sistemaren privilegioiek, pues, privilegiatuak direla bakarrik emakume, zuri, dirudun, eta gainontzeko guztiak nolabait ez ditugu eskubide horiek, ez da zainduak izateko ere. Zaintzari dagokionez, zure rola aldebikoa da gaur egun, zaindua zara, edo izatez gauza batzuetarako zaintza bereziak behar dituzu, eta zaintzaia ere bazara. Adibidez, bi seme alabaren ama zara, ama bakarra, eta guraso edatuak dituzu bai. Baita ere. Kostatzen da ikusaraztea zainduak diren pertsonek ere izaten dutela zaintzeko ardura, adibidez, kasuanetan. Bai, zehor sartzen gara, nolabait, niri askotan esan diat, ez? Jo, eskezuk, zure izateko modua dagatik, ez duzu ezintasuna duen pertsona baten perfila ematen, ez? Nik askotan nire urari galdetzen dut, ostras, eta nola izan marko nuke perfil hori emateko, ez? Baina bestalde batetik, ikusten nautenean, zaintzaile naizela, osea, gurpildu naukean ikusten naute, eta gizarteak berak, edo auzokideek berak, ez dute pentsatzen ni zaintzaile naizenik, ez? Eta nik bakarrik egiten ari naiz, zaintza lan horiek, horrek suposatzen duen guztianekin, karo, ze suposatzen du horrek, nik nire buruaren zaintzak alde batera utzi behar izan ditut. Nolabit besteak zaintzeko, ez baitut inolako laguntzarik, inolako, eta orduan beti nabil horretan, ez? Ez daukat nun enkajatzerik, ez? Batez ere, baditugulako zenogia klitxe batzuk jarrita, eta askotan klitxe horiek kolokan, osea, nolabit dena begietatik sartzen zaigu, ez? Baino bertan bera bota behar dugu, baino oinarritik. Bai, somatzen duzu jendeari zerbaitek krak egiten diola jakiten duenean, adibidez, zu zaintzailea zarela naiz ta gurpildun alki batean. Bai, eskemak apurtu egiten zaizkio. Eskema edo gertatu izan zaite, ze tontakeri, ez? Baino Espainiak margotuta joan eta pertsona batek bila esan ezan, oi txika, pero tan guapa en silla de ruedas. Ez? Bai, bai, alako gauzak, edo supermerkatuan egon, nire alaba txikiarekin erosketak egiten, eta neska txikitxo batek hiru urtekoak edo, bere aita ritxan, aita, begira, ama bat gurpildun aulkian. Aber, hori normala da, ze aurrek ez dute filtrorik, eta arraro egin zitzaion. Baina okerrena izan zen, bere aitaren erantzuna. Esan ziola, isil zaitez entzungo zaituta. Alako mezuekin, ba, edo lokatzetaraino jaisten gara, edo ez, hau ez da sekula aldatuko. Eta zu lokatzetara jaistearen bai. Aldekoa ez da, erko bai, leporaino, leporaino ez ez dago besterik, ez dago besterik. Gaina, ez que norberan, ja, individualkire, bai kolektiboki, baino bai individualkire, eta nik, hau, urteekin joan naiz ikasten, eta zenik autokatu zaidan arte, ez nentzen konturatzen honetaz, gertatu zaidan arte. Tokatzen zaizunean, eta nik uste oso irakatsi beharra dela pues justo hori ez, askotan niri gertatzen zait, mugimendu feministanen baita ere, askotan gertatzen zait, jo, ikusten duzu, pues joko ze, kristalesko zapaiari buruz hitz egiten, ez? Eta nik ikusten dut nire burua, baina ez bakarri nire burua, nire gizonezkoak ere,
nire egoeran dauden gizonezkoak edere, nik esaten dut, ostras, bai, kristalezko zapaia, baina ezkegu edifizioan bertan ezin gara sartu oraindik. Ez? Nola biteko... Bai, intersezionalitatearena, ez da, pilatzen dien da. Zapalkuntzak eta bueno, zapalkuntza batzuk. Hori da. Irisgarria, ez, ez aizu edo irisgarria. Bai. Bueno, puntu batzuetara iristea zinezko zaizu, ez da. Bueno, gehitzen diren kapak. Hori da. Gehitzen direnak eta... Gehitu. Eta oso pixutxuak. Oso, gehiegi. Gehiegi ze askotan gori, eske... Ola dago, hain ongi dago montatua, ze alde batetik, kao, nola esaten dute, ez? Eske no está previsto, ez? Pues ni kirola egitea edo vale, ikusten nautenean ni jende guztiak egiten dituen gauzak egiten, oh, mireste zein dartxu, ze miresgarria, ze, ez barkatu. Ez dut deus ere berezirik egiten ari. Baina eske hitz egiten zarenean eta ordun ja pasatzen zarenean hitz egitera jendeaz dago ohituta ezintasunago dugun pertsonak edo zainduagarren pertsonak gure osnartuketak entzutera edo gure iritziak entzutera beti beste norbaiten hitzetan entzuten dute, ez guri zuzenean, ez? Eta jendea gainera ez dago ituta guri zuzenean galdetzera. Eta ordun gurekin zuzenean hitz egiten dutena eta gure eskubideak errebindikatzen ditugunean eta ordun bigarren partea dator. Amargatuta zaude gurpilduna aurkian zaudelakoz. Zauden moduan zaudenez, normal oain amarragatuta egotea. Edo, ez, barkatu. Ni, osea, pozik bizi naiz nire egoerarekin. Mm-hmm. Ez, jendeak pentsatzen du, hori, putada bat dela gurpilduna aurkian egotea. Ez barkatu. Niretzako ez da putada bat betaurrekoak erabili behar izana. Gurpilduna aurkia erabili behar izana. Ez da ere, ez? Igual, putada esanen dugu, ezagitago mozteko diguten, baina putada dela esanen dugu, bueno, aurki gurpildunean bizitzeko, ongi bizitzeko balintzak ez egotea, ez? Hori da, madarikazioa esan dezagun, ez? Hori da. Bai. Bueno, igual ez egoera bera, ez zirkustantzia bera, baizik eta... Inguruko guztia. Inguruko guztia da, berez gainera, muga ez dago nire gorputzean. Zer, nik, a ber, ez dut funtzionatuko... gainotzeko guztiek edo gehiengoek funtzionatzen duten moduan. Beinonik, korrika egin dezaket, horretarako tresnak baldin baditut. Ez? Kontua da, tresna horiek ematen ez badizkiate, ezin izango dut sekula korrika egin. Beino, korrika egin dezaket. Igual, ez, zuk egingo duzun moduan, edo aur txiki batek egingo duen moduan. Beino, eske, bi pertsonek ez dute berdin korrika egiten sekula. Aipatu duzu oraintxe eta lehenago ere entzun izan zaitugu salatzen, askotan aritzen direla zuen izenean, eta zuen hobe beharrez izketan, ez da, baina oso gutxitan ematen dizuetela hitza, menpeko nahi zaituztetela isilik, ez da. Esanen zenuke esateko duzuenak bat baino gehiago lotxatuko lukeela? Bai, ze gainera ez bakarrik instituzioetan, kale mailan ere, kale, eta mugimendu sozial mailan ere, ez gaude ohituta, pues hori, desgaitasuna dugun pertsonei mikrofono bat aurrean jartzea. Eta eskertzekoa da, eta osa, eskertzekoa da, ze egia da, oso jende gutxik egiten duela. Eta zergatik diot hori, ba, azkenean negozioa, benetazko negozioa, dependentzian dagoelakoz. Hori da gakoa. Sistema kapitalista honek, lortu du ere, bere etekinak lortzeko baliogarri ez diren pertsona hoiei ere etekin ateratzea. Hau da, montatu ditu pues hori, erresidentziak, montatu ditu elkartea gainera esango dut, nolabait haien kontzientziak txuritzeko ere, nolabait montatu ditu alako elkarteak teorian ezintasuna duten pertsonen pues hori, eskubideak gauzatzeko eta herribindikatzeko eta hola. Beino hortik ere hori kudeatzen dutenak eta manejatzen dutenak subentzioak jasotzen ditu, ez dira ezintasuna duten pertsonak, behitzek eta ezintasuna ez duten pertsonak. Negozioa egitea, hori ere ginen aipatzen, besteak beste, eta negozioa egiteak gabezia asko dakartza, gabezia edo problema asko, zaintza sistemak dituen gabezia horien arteko bat da hori, baina beste asko baditu. Eta hori biztarazi nahi du grebak, ez da, ipatu dugu hasieran,
bai lanaren banaketa sexualarekin bukatzea, aldarrikapen hori badugu, baita zaintza lanen prekarietatea ere, eta hori behin eta berriz ari gara nabarmentzen, ala behar duelako, gaur egun zaintzaile gehienek oso gora prekarioan lan egiten dute. Hori ala, grebaren testu inguruan, zeintzuk izanen dira eskara nagusiak ekine, prekarietate horren bueltan batez ere. Bai, bueno, nik uste orokorrean lau aldarrikapen daudela nagusiki, ez? Alde batetik orokorra dena, ez? Aurretik aipatu dudana, badela zaintzarako eskubide kolektiboa, ez? Historikoki zaintza lanak familiaren esku geratu izan dira, edo familiaren gain, hain zuzen, hobe esan da, ez? Eta familia barruan emakumearen bizkarrean, ez? Eta, bueno, horrek ekarri du, ba, faktore sozioekonomikoek desberdintasun arrakala hori zehaztea, ez? Zaintzekiko. Gainera, emakumeek hartzen dute, zaman diena, eta, bueno, aldarrikatzen duguna, lehen esan dudan bezala, hori da, ez? Zaintza eskubide kolektiboa eta zaintza modu orekatu batean ematea, ez? Bestalde, zerbitzu publikoen prekaritatea eta privatizazioa salatzea izango litzateke, ez? Bereziki pandemiaren ostean egon zen kolapso bat, ez? Zerbitzu publikoetan eta gainbehera nabari bat jasan zuten zerbitzu publikoek. Horregatik, exigitzen dugu, bai osasun eta bai zaintza zerbitzu publikoak indartzea eta unibertsalak izatea, ez? Mundu guztiaren esku egotea eta ez izatea, hori, faktore sozioekonomikoen araberakoa. Eta negoziorik ez egitea, ez? Horrekin, Erkudenek esan duen bezala. Sistema kapitalista honetan, azkenean, denarekin egiten dela negozio. Hirugarrenik egongo litzatekeen zaintzen antolaketa patriarkal eta arrazista aldatzea, aurretik esan dugun bezala, zaintzea privilegioa delako, ez? Ego Euskal Herrian 182.000 langilek etxeko lanez ordainduetan dihardute eta guztiak emakumeak, edo ia guztiak emakumeak dira. Eta ez dute soldatarik jasotzen, ez? Orduan, desoreka horrek adibidez badu isla argia pentsioetan. Orduan, desoreka horrekin apurtzea, ez? Eta hori aldatzea. Azkenik egongo litzateke hori zaintzaileentzako lan baldintza duinak exigitzea. Zaintza lanean aritzen diren emakumeek baldintza prekarioetan egiten dute lan eta besteak beste badira etxeko langileak eta horregatik eskatzen dugu adibidez etxeko langileak kontemplatzea lan erregimen orokorrean, ez? Oraindik ere ez direnak kontemplatzen eta adibidez besteak beste gutxieneko soldatatik gorako lansaria ezartzea langile hauentzat. Eta hau dena komentatzen ari garen guztia aldarrikatzeko, grebaren egunean manifestazio eta protesta deialdi asko egonen dira. Erkuden, elbarritasunen bat duzuen pertsonentzat zaila izan daiteke protestetan parte hartzea. Pentsatzen dut beti ez duzuela mobilizazioetan egoteko aukera izanen. Behar beste izaten dira kontuan zuen beharrak hau bezalako borroketan? Egia esan ez. Igual, gauza simpleenetan gainera, guretzako adibidez, ez badagu toki bat pixe egiteko adibidez, manifestaldian zehar, guretzako hori muga bat da. Horrek suposatzen du adibidez, lehen esaten genuena, ez? Nola behartzen gaituzten askotan dependiente izatera, dependiente ez izan da. Nik pixaren arazori baldin badut, inguruko tabernak egokituak ez badaude edo komunak egokituak ez badute,
Karo, niri horregia manifestaldira joateko baldintzatzen hau pila. Eta bi aukera ditut. Edo ez joan, edo pardel bat jarri beharra, nik behar ez duda denean. Ez? Eta alako gauzetan, ba asko eta asko, adibidez, ez dakite autismoa duten pertsonak, adibidez, zaraketak eta horrek baldintzatzen die asko. Edo mezu bat entzuteko orduan, pues, kein zeinuen bidez gorrendako eta, karo, horrek asko baldintzatzen gaitu. Asko, alata guztiz ere, han izanen gara, baina, karo, nire kasuan adibidez, azkenengo momentura arte ezin dut erabaki. Ez baitakit momentu egun horretan nola aukiko duan nik gorputza. Ez dakit, euria botako duena da, edo ez, adibidez, ez? Euria botatzen duenean, karo, eske, denak da, kapitalismoa hola da. Baina, karo, ez bustitzeko tramankulu batek adibidez, 300 euro balio du. Esaten genuena, ez? Pues, pentsio miserable batekin, eske hori lujo bat da. Ez bustitzea lujo bat da. Yeah. Orduan, hainbeste gauza dira baldintzatzen gaituenak, zenbat asko dira. Asko, gehiegi. Bai, kabitzeko, ez da, zuek ere, bueno, mugimenduetan kabitzeko, pues, hain berduzuen alegin gehigarria, ez, izango litzateke hori, baita bai. Ekonomikoa ere, ez, besteak beste, dauden guztiekin. Edo donla ere, greba iragarri zenetik, mugimendu feministak sarritan nabarmendu du greba eta borroka egiteko moldeak birpentsatzearen garrantzia, ez da, hortaz ohartuak zaretelako, mugimendu feministan tinko aritzareten etako, bueno, asko, gehienok esanen dugu, denok ezpada. Borroka feministan denok kabitzea ere, bada, mugimenduaren erronka bat berazekine. Bai, hori da, bueno, prozesua hasi zenetik helburuetako bat hori izan da, ez, aliantzak egitea, gugandik hain gertu mugitzen ez diren subjektuekin, ez? Borroka feministaren ezaugarrietako bat gainera hori da, gorputz guztiei erreparatzea eta mugimendu anitza eraikitzea edo bideratzea, ez? Bizitza guztia kontemplatuko dituen borrokak piztea. Beraz, ba horretan gabiltza gero eta subjektu gehiago politizatzen, hori izan da prozesuaren helburuetako bat, eta mugimendua ba, geroz eta anitzagoa sortzen, ez? Hain justu, preseski greba honetan protagonismo nagusiena duten subjektuek zaintza lanetan aritzen direnek, ez da zaintza zare garen aletik, ba, bueno, langile horiek badutelako, merezita eta protagonismoa greba honetan, greban parte hartzeko zailtasun asko izanen dituzte, ez da, zaintzalanetan ari zen direnek, askok ezinen dute, zuzenean grebarik egin, alabeharrez, oso egoera prekarioetan aritzen direlako, aipatu berri dugun bezala, eta alaber, zaintzak ezin direlako gelditu. Beste gauzasko gelditzea badugu, ez da, eta hori dasmoa gauzasko gelditzea, kolpez, baina zaintzak ezin gelditu. Hala ere, prozesu hau, haien eskutik egiten ari zarete, mugimendu feminista haiekin egiten ari da, eragile aktiboak izaten ari dira, ez da? Bai, hori da. San duzun bezala, ba hori, zaintzalanak ezin dira gelditu, ez? Eta entzuzen hori jakin da hori probestu izan nahi dugu grebara deitzeko orduan ere. Zaintzalanen ezinbesteko tasuna adieraztea, ez? Modi gordunean, ba zaintzalanak erdigunean jarri nahi izatea greba orokor batera deituz, horrek ere, ba hori ikustaraztea, ba egun batez ere ez ezin direla zaintza lan horiek gelditu, ez? Hala ere, ba hori, esan duzu bezala, bai. Prozesu hasieratik elkarnanean gabiltza, ba etxeko eta zaintza langileekin, haiek ere, ba haien espazioak sortu dituzte, ez? Hala nola Gasteizen egindako topaketak edo Bilbon ere egindakoak urrian, herrialdeetako asamladetan parte hartzen dute eta haien parte hartzerik gabe gainera guk ezin izango genituzke landu, ba landu ditugun eduki eta aldarrikapen asko, ez? Osea, simpleenetik hasita adibidez atzerritartasun legearen deuseztapena, ez? Eta bueno, ba topaketa
hoiek ba urrian egindako topaketa hoiek balio izan dituzte ba edukia lantzeko eta euskarri ezberdinak lortzeko, osea sortzeko, ez? Adibidez, orain dela gutxi atera den argumentarioa edo bueno, atera dituzten hainbat bideo, egindako hainbat prentxaurreko eta bar. Bai. Zaintzaren ezinbesteko osasuna aipatu eta buruarekin baietz erku denek. Ez da baina eta berriz. Bai, eske ez dago, gainera batzuendako, eske ez da zaintzeagatik, batzuendako bizitzaren edo heriotzaren arteko kontua da. Gordina daula esatea, binola da. Nik adibidez, behar dituan zaintzak jasotzen ez baditut, nire gaixotasuna degeneratiboa da. Behar ditudan tratamenduak eta zaintzak jasotzen ez baditut, eta edo erosi ezin baditut, ze gainera, adibidez, fisio baten gana joatea, pues nik 900 eurotako pentsioa jasotzen baldin badut, ba, lujo bat da. Ez? Tardun, nik zaintza horiek ezin ditut jaso, lujo bat da, zer egin dauka horrek? Nire gaixotasunak gero eta okerrera joatea, eta azkenean bizi kalitatea galtzea, menpekotasuna ere areagotzea, nire autonomia galtzen dudan einean, ez? Tardun, dena azkenean dena lotuta dijoa. Dena lotuta dijoa. Zaintzaren ezinbestekotasuna, bere horretan. Hala da. Ba, oso gustora gaude zuekin solasean, baina amaitzen joan beharko dugu. Eta amaitu horretik, galdera bera ginen dizuegu biei, hauxe. Nolako indar erakustaldia nahi zenukete izatea greba? Edo zer sentsazioarekin esnatu nahiko zenukete biharamunean? Ba, neri gustatuko litzaileanekin da, nolabait zainduen ahotsa entzutea. Hau da, ohituta gaude eta entzuten ari gara zaintzaileen, eta nik, karo, jende askoek pentsatuko du, ni zaindu moduan hitz egiten dudala, ez? Nik zaintzaile moduan hitz egiten ari naiz. Baina faltan botatzen dut, zainduen ahots hori, ez? Ze motako zaintzak nahi ditugun, gerora, ze dependentzia sustatzen duten zaintzak, edo autonomia sustatzen dutenak, ze gainera, gauzak ongi eginezkero autonomia hori benetan sustatzen baldin bada, zaintza gutxiago behar dira. Behetik hasi behar dugu, guzti hau, ez ja gauza hundiak aldatzera, ez bakoitzak bere buruari begiratu, eta pentsatu, bueno, kapazitismoa praktikatzen dut nik, igual, orain arte ez nekien zertzen kapazitismoa ere, ez, baino behintzat jendeak ja hori planteatzera erekin ja, ni pozik geratzen naiz. Zainduen ahotsa zabaltzea beraz. Eta ekinez, zuk zer espero duzu? Nik espero dut eguna, ba, egun borroka egun historiko bezala gogoraraztea, ez? Ba, etorkizun batean eta benetan lehenengo harri batzuk botatzea borroka honetan bideratuko dituena ba bide bat ba euskal zaintza sistema publiko komunitario baterantz non kontemplatuko dituen Erkudenek esan duen bezala ba zainduen ahotsak baita zaintzaileenak ere. Hemen bost persona gaude mailaren inguruan eta bostak ari gara nolabait buruaz baietz. Beraz hala bedi bi desio edo bi, ez, esperantza. Abia puntua, izan dadila. Izan dadila, abia puntua, eta abia puntu honen aurretik, ba, plazera izan da, hemen zuek gurekin izatea, beraz, eskerrik asko, eta alabedi, 30ean, eta hemendik aurrerakoan, izan dadila zaintza erdigunean. Hilketa matxisten eta greben berri eman alizan dezagun. Egin berria laguna. Ba, esan dakoa, datorren azararen 30ean kaletan ikusiko dugu elkar. Bai, eta gu honaitzultzen garen urrengoan, zerotik hasiko gara? Greba feminista orokorraren ondoko aroaren lehen podcasta izanen dugu. Zerotik ez, baina hasiko gara. Bai, hori da. Ba, greba feminista orokorraren aurreko aroan azken aldiz, esanen dugu, agur entzule maiteok, mila esker hor egoteagatik. Mila esker bai, baina itxoin, utziko jazu goza bat aipatzen bukatu aurretik. Bai, bota. Kontua da, bueno, hau esan beharra dut. Pirritx, porrotx eta marimototxen mezu bat, bai, hemen zuentzat. Lotua dago, honekin ezkezkatu, ez da nire burutazio eroietako bat.
hause diote. Zainduak nahi dugu izan, zaindu behar dugu bizitzan. Zaintza denon artean banatu, sentitu, pentsatu eta antolatu. Denona eta denontzat Euskal Herria, 30ean kalera, arro, herri, irria.